Baldin eta A, orduan B. Baldin eta zuria, orduan beltza. Baldin eta ugaztuna, orduan ez obiparoa. Baldin eta onartua, orduan zilegia. Baldin eta ozen esana, orduan garrantzitsua. Baldin eta uretakoa, orduan arraia. Baldin eta idatzizkoa, orduan egiazkoa. Baldin eta ahozkoa, orduan alegiazkoa. Baldin eta obiparoa, orduan lumak. Baldin eta emakumea, orduan femeninoa. Baldin eta maskulinoa, orduan gizona. Baldin eta jatorra, orduan gurea. Baldin eta ez gurea, orduan ez jatorra. Baldin eta mokoa, orduan ez hortzak. Baldin eta jolasa, orduan ez serioa. Baldin eta pozoitsua, orduan ez ugaztuna. Baldin eta desberdina, orduan originala. Baldin eta desberdinegia, orduan arriskutsua. Baldin eta arrautzak, orduan ez ugatzak. Baldin eta sailka ezina, orduan sailka ezin bezala sailkatua.